Atzo jakin genuen zulo izugarri honen berri, hori dela eta honen aurrean Tolosa Hernialde eta Anoetako alkateek gure kezka agertu nahi dizuegu. Sarri esan dugu obra faraoniko honen inguruan informazio eza dagoela, eta azken gertaeren honek frogatzen du udalekiko zein lurjabe eta kaltetuekiko ADIF, ETS eta Eusko Jaurlaritzak erakutsi duen errespetu falta. Gutxieneko informaziorik ere ez helaraztearekin. Kezka izugarri agertzen dugu zulo honek oraingoan soro batean izan baitu eragina, baina edozein momentutan baserri bat irentsiko dezakeelako. Honekin batera salatu nahi dugu oraindik ez zaigula gertatu denaren inguruko azalpenik eman. Hainbatetan esan dugu obra hauek zentzurik ez dutela 3 arrazoi nagusigatik. Izugarrizko diru xahuketa da. Ingurumen berarekiko eraso handia da. Eta 3, ez dio herri honetako herritarren beharrei erantzuten. Hau denagatik, etorkizunagatik eta segurtasunagatik hemen gauden 3 alkateek abiadura handiko trenaren moratoria eskatzen dugu. Gaiaren inguruan sakon eztabaidatu eta gizartean benetako eztabaida bat eman bitartean. Beste gehiago, ez? Zulo izugarri honek eta honen ingurun behintzat komunikabideetan kontuatzeak eta jakiteak erakusten du, nik uste azkeneko 3 urteotan behintzat gurean Tolosan eta eskualdean Tolosaldean obra honek udalekiko izan duten harremana, ez? Obra zuzendaritza hauek izan dela inundik inongoa, hau da, ez da egon. Iraila bukaera urri hasieran eskaera bat intzi duten uteak, errepidea itxi behartzala beraien obrak prestatzen hasteko, Hernialde Zizurgil tramoko azkeneko boka hori ateratzeko, urrian 6-tikan daukagu Tolosatikan Hernialdea atorren errepidea itxita, eta ondoren enteratu ginen zulo txiki bat aterazala jabe partikular baten terrenon, seitu nabizatu zuten teknikok, jarri zen harremanetan jabeakin, eta alde batetik prozesu hori hor bukatu zen. Zulo horren berri jaki genuen, jabeakin nintzen zuten, eta listo. Eta aste honetan, aste arten, beste notizio bat izan dugu, zulo hau handitzen dijoala, inestabilidadea handia daukala, eta segurtasunagatik Tolosatik datorren Hernialdera datorren errepide hori zati batean itxita zegona, ampliatu behar izan dute itxiera hori, eta bizilagunentzako beste alternatiba bat iriki behar izan da, kotxez mugitzeko Tolosaldera. Ni atzo enteratu nintzen telefono dei baten bidez eta komunikabide batek luzatutako telefono dei baten bidez. Horrekin uste nahikoa esana da, hola, ezta? Beraz, komunikabideak izan behar dira guri informatzen gaituztenak eta adirazi gaina, obra honen sustatzailea administrazio publikoa dela eta kasuntan Eusko Jaurlaritza dela, iruditzen zait badauzkagula komunikazio lerro zuzenagoak garatzeko aukera. Benetan ez dakit zulo hau noizti daun. Eta dakiguna da, geroz da handigoa dela zuloa, eta herritarrei eman diogun informazioa izan da, errepide bat itxi behar izan da, segurtasunagatik. Larritasuna zentzu hortan da, konturatzen garelako bereiek ere obra zuzendaritzak ere ez dakila. Kasu honetan, zer gertatzen nahi da eta nola emango zaien urten bidea, beraz, iruditzen zaigu diru xahuketa izugarri bat, iruditzen zaigu ingurumenei izugarriko kalte ditzen zaiola, eta iruditzen zaigu herritarroi eta euskal herritarroi bizkarra ematen dion obra bat dela. Ez, zulo baten informazioa jaso genuen, ez genion bere beste munduko garrantzirik eman, baina ja aste arte honetan esan digutenen errepidea itxi behar dela, segurtasunatik handitzen dijoalako, inestablea dalako eta kontrolatu ezin dutelako, beste gauza bada. Baina herritarren ganakiko zerbitzuak ez ezertarako aldatu, eta ez dakit nola jarraituko, zer gertatuko dan, noaino jungo diren gauzak, errepide guztia itxi beharko dan, ez dako bideik. Normala erantzun ez izan da, eta bestela luzapena. Beraz, gero, kaltetuekin askotan zuzenean jarri dira harremanetan, udala saiesten, edota beraiek elkarrekin joatea saiesten, eta batzuekin eta besteekin negoziazio maila desberdinak egon dituzte, ez? Gertatzen nahi dela gertaera batzuk kontrola ezinak izaten nahi dianak, eta ja normalzat hartzen ditugula. Hau ez da normala. Hau ez da normala. Nola posible zulo bat kontrolatu ezinak izatea, eta eremu urbano batean gaudela. Hemen gaude soro batean, baina hortxe baserri bat daukagu, hortxe beste bat, eta horre azpian beste bat. Eta normala balin bada
herri batera dijoan errepidea iztea, baneko orduantzat ez daukat. Beharrik ez daukagu, eta iruditzen zaigu diru publikoaren erabilera askoz egokiagoa egiteko beharra daukagula eta obligazioa daukagula administrazio publikoak, ez? Milioiak eta milioiak direla eta diru horrekin zenbat gizarte politika, zenbat osasun publikoko eta klinika publiko egitea izango genuken, eta garapen ekonomikoan zenbat industri eta zenbat sustapen egiteko aukera izango genuken, ez? Beraz,